Etxutan hau kalera jaiztia eskolara eta lagunen apeteko, baina alata guztiz ere bai oso gogorretxe zai kalera jaiztia. Beti ez nizkizten edura dauenean eta hori ondo gotzen da klasera esmateko, baina gero larri aldiren bat baldin bada, fastidio. Ondiokan ez dugu pentsau kalian etxerik erostia, hemen ondo gaudelako eta urruti bizitzia ez da arazo gisa. Ez, normalean ez dut arazorik entzuten lagunekin elkartzeko, baina batutan zeltasunak izaten ditut kalera jaiztea. Baserritik jaiztea motorrakin ez da arriskutsua, baina egisa batutan izota guanean ilun pixkat ematen duan. Larun batero motorrakin jaizten naiz kalera, lokalan onduan uzten dut eta gero lagunekin joaten izkoa. Motorra badakan nola ez. Hala eta guztiz ere nahizo dut baserri izan dut. Herrialde denetan ohiturak badira, esneakin joan ziran sagardotegira, handi bazokabana ohituren eurrira, gero sagardoari txotxetik antzira,